Aldizkariaren 20 urte hauek horrenbeste eman digute, unibertsitateari horrenbeste eman dio, pentsatu dugula zerbait berezia antolatu behar genuela bere inguruan. Hasten gara erakusketa ibiltariarekin. Aldi berean 2 kampusetan egongo da. Eta mugituko da unibertsitateak gure geografian zehar dauzkan kampus guztietara. Unibertsitas, Mondragon Unibertsitatearen azken 20 urte hauetako historiaren lekuko privilegiatu bat da. Aldizkari honek 20 urte hauetan aukera eman digu batetikan gure ikasleen etxeetan sartzeko. Beraien familiei gure ibilbide guzti hau erakusteko. Baita ere, gure enpresa kolaboratzaileak dienei, ikastetxeak, erakundeak eta bar. Eta jakin, badakigu, harrera oso ona edukitzen duela, batetikan iritzi artikuluak direla, beste batzuetan elkarrizketak, beste batzuetan gure ikasle egresatuek beraien esperientziak nola kontatu dizkiguten eta behin unibertsitatetik atera ondoren zela bizi diren beraien ibilbide profesional horretan. Atal oso berezi bat guretzako izan da beti urtean behin argitaratu izan dugun ikertzen gehigarri hori. Ikertzen gehigarri horretan azaldu dezakegu unibertsitateko ikerlariek gizartearen etorkizuna eraldatzeko egiten duten lana. Ikerketa proiektuak dira, enpresekin, erakundeekin egiten dituzten ikerketa proiektuak. Oso kolektibo zabalaren hitzak, lanak eta eginkizunak ikus ditzakegula 20 urte hauetan zehar hemen unibertsitaten. Gonbitea luzatzen dizuet hemendikan, etorri zaitezte kuskuxeatu, ikasi, irakurri.